Ahoz aho 2025 nazioarteko ahozkotasunaren jaialdiak bereak eman du, eta urtero bezala azken eguna euskal kontalarien topaketa eguna izan ohi da. Kontalaritzari lotutako gai baten bueltan, mahai ingurua egin ohi dute lehenengo ekitaldi gisa. Aurten emakumeak eta ahozko literaturaren transmisioa izan dute gogoetagai. Horretarako 3 emakume gonbidatu dituzte: Amaia Alvarez, Yolanda Arrieta eta Mireia Delgado, Dorleta Kortazar kontalariaren gidaritzapean. Preskuatu behar dugu isilguneak, gune lasaiak ere preskuatu behar ditugu. Eta horiek ere txartatu behar dira. Nik ez dinot eskolan dena konpontzen duenik, baina asko bai. Eskoletan hau makro soramen honetatik, hori ungo da beti, baina txikitasuna aurrez aurrekoa kontatzea, kantatzea, esatea, hitzekin jolastea, esandakoa, egindakoa, kontatu egin behar dugu eta erakutsi kontatzen. Kontatzen dugunean, emozionatu egiten gara. Emozionatzen garenean, memoria bazten da. Mahai inguruaren ostean, Intujai antzerki eskolako haurrek pieza txiki bat eskaini zuten. Ondoren Eba Andujar kontalari valentziarrak ipuin saioa eskaini zuen Tolosako Intujai espazioan. Eta kontalarien topaketarekin jarraitzeko bazkaltzera abiatu ziren, arratzaldean Soriako Kardelina kantariarekin kafeostekoa egiteko. Modu alaitzuan eman zitzaion horrela amaiera ahoz aho 2025 jaialdiari. 11 ekitaldi, herri eta kontalari ahozkotasunaren bitartez irudimena piztuz. 2026 urteak, istorio ibiltari gehiago ekarriko ditu. Eta alabazan, alabedi. Me quedé a vivir entre las páginas de un libro, con el loco y el colgado de las cartas del tarot. Eché raíz y florecí en los pétalos de un lirio. Yo era una pluma de las alas de un halcón. Todos los lugares que habita mi ser lo recorre mi imaginación, y a mí solo me queda obedecerla. Pasé muchas horas en la aguja de un reloj y surcando las canciones de un disco de vinilo. Estaba en el trance del chamán y su visión, y sobre el laurel fui gota de rocío. Todos los lugares que habita mi ser lo recorre mi imaginación, y a mí solo me queda obedecerla. Todos los lugares que habita mi ser lo recorre mi imaginación. Viajaré en la luz de cada amanecer para entrar así en tu habitación, y seré todos los versos que escribí, y sabrás así cuánto te quiero. Allí donde llegue mi imaginación, amor mío, conmigo te llevo.